Ikertzaileek egin behar zuten zen, 6 txioetan beraien tesia labortu, beraz. Goizeko 9:00-etatik, gaueko 9:00 bitartean, 6 txio zabaldu behar zituzten beraien Twitter kontuetatik, arau batzuk errespetatuz eratu behar zituzten txio horiek. Lehenengoko txioan esaterako tesiaren izenburua laburtu behar zuten, azkenengo txioan eman behar zuten beraien tesiaren ondorio bat edo emaitza bat. Beraien tesiak ez zituzten estekatu, baina bai erabili ziren, adibidez, argazkiak, irudiak, apur bat osagarri bezala, eta egia da askok erabili dituztela. Oso pozik gaude, gure espektatiba gainditu ditu erabat. Txioetan ikusi da hainbat jakintza esparrutako tesiak eta zabaldu direla, oso aberatsa izan da zentzu horretan. Idatzi da matematikari buruz, ekonomiari buruz, ikus-entzunezko ez, genetikaz, hizkuntzalaritzaz, informatikaz, ez da horrez gain, unibertsitate desberdinetako ikerlariengana iritsi gara. UEU mugitzen da asko unibertsitate mailan eta ikerketan eta genekien lan asko egiten zela eta gure ikertzaile euskaldun gaztek lan asko egiten zutela, baina lan hori iruditzen zitzaigun ez dela iristen gizartera. Unibertsitateko esparru horretatik bere burua apur bat aldendu eta modu errazago edo ulergarri batean jendeari jakinaraztea beraien lanak zertan datzan. Eta orduan bai ikusten genuen apur bat Twitterrek hori ahalbidetzen zuela. Guzti hori euskaraz egitea zen gure helburuetako bat baita be. Uste duguleko euskaraz egin daitekela zientzia eta divulgatu daitekela zientzia eta komunikatu daitekela zientzia.